Kaixo, Kuiz Arraizpe ikastolatik gatoz eta aspaldiko hitz eta esamoldeak ikertu ditugu. Egunon. Baita zurire. Hau dela Marie, jota nator. Bai, ahorri beti zer da berue. Egunon. Baita zurire. Atxitxe behar duna, baina ez dakiz zehartu. Zandik hartzeko 2 misurke eta 2 txermen. Nik zer dakiz zehartan hori. 2 unare da bihar bariko. Eskerrik asko. Gaztea euskera aztarranik bat dut. Zenbat da? 2 euro eta 5 Semikue? Zer da hori? Sentiko da. Zuk gara bizazpeitean zitzeiten. Kaixo. Horito pollo hau desu nahi. Epa, hemen soldatu zute. Txalburuek, arraintxuek eta animalien jatekoek. Gozen hemendiken ez da, eta berriken. Hauei eman dio gaizi gure. Oipa, gutxa, hemen ez da eta inor. Kaixo, zen aizuen. Txermen honek kristen erdokiak, Baldak ez epane plata inen. Baizea, txapurren biolinen juntzeite panadeira. Ematen dunez, hitzak asko aldadie, baina azpeitien, oniken eskerie bizi segitzeu. Atzo eta gaur azpeitiarez!